kriston importantia dela desakralizatzia euskera. Porque badago olako ze bate kriston saia da guke jartzei, osea, ustet badagola punto bat ikasleak ikastea jutegianean ere, igual irakasle behaiek pentsatzen duela ezin duela ikasi ikasle horiek. Ta hori ez da beste hizkuntza batzukin gertatzen. Osea, gaur egun jendeak txinua ikastegu. Ikastegu alemana. Zeratik ez euskera. Osea, zailtasun hori kendu inbertzaio eta gero animau ikastea baino erabiltzea. Eta norbaitek esaten maizu, aditzau gaizki izan duzu, hortan ere uste dakabla kriston, guk kriston arazua, ze beti egia zuzentzen euskaldun berriak dianai, eta hori da netzak mierda bat, porque guri inglesez izango baliguen nola ez ditu gozak, nik enuk itzengo, baina itzerdi bat enu ningo. Ordu nik animauko nituzke jolastea euskerakin eta ikastea hizkuntza badala ancestrala, ederra eta altxor bat.